Eguerdion, Euskal Herria eta ongi etorriak txorienera. Ostirala dugu, eta ostiraletan zer daukagu, Patrik, gurean? Ostiral bizitariak, ja astutan hauen. Ostiral bizitariak, hori da, hau, jendia etxera etorten danean, balako errezeta dotoriak eta prestatzeko asteburutarako, eta... Bai, eta ni gaur, atzo aurre batu nizuen horrelako, errezeta tipiko mitiko bat, elize sopa egingo izugu, boilur sopa, eta, bere historia daukana, gero hitz egingo du berataz, eta hemen, Paul Bocuse sukaldari handiak erakutsi zuen, nola, salda xume batetik hasita, osagai berezi batzuk botata, eta boilurra tartean, goi mailako errezeta bat egitea posible dela. Pausu ezberdina dauzkagu, zuen etxetan agian, olako katiluaren batera izango zue sopa jateko, gaur emango izugu, beste errezeta bat, katilu hauetan prestatzeko. Zer, lehoian buruak? Lehoian buruak dira, bai. Eta hainbat okitan daude olakoak, eta hauek aurkitzen dira olakoetan juten zanean euro batera, eta olakoak kendu nahi dituztela, hauek aurkitzen dira, eta balio dizute, ekatza batzuk etxean gatza izateko balio dute, eta beste batzuk gaur egun sopa aurkesteko ere. Hau lehen bizi. Bere horren etxean bizita izan ez gero gaur, zer jango genuke, Biteli? Bajena kauda. Bajena kauda. Da, errezta bat italiakoa, saltza bada, eta hau iten da, ogiakin, edo patata erre batzukin, edo asenadixo batzukin, hola zerbitzatzeko. Humusan funtzio berdina, baina zaporeak ez dauka zerikusirik. Gero kontakotzu deke jau. Bikain, hau den esan da, az gaitezen lanean, eta lehen errezeta horrela doa. Labea 200 gradutan jarri eta oiasko hegalak bertan erre. Oioa eta oiasko ezurdurak gorritu barazki batzuekin, gero oiasko hegalak bertan bota 4 litro ur gehitu eta 2 orduz egosten izan ondoren, iragazi eta gero trapuzko irestontzitik pasako ditu eta gorde ingo dugu. Bestalde, barazki batzuk lauki txikita moztu eta kurin pixka batekin 3-4 minutuz salteatu eta gorde. Oiasko paparra saldatan 4 minutuz egozi, laukitan moztu eta gorde. Bukaera moduan, katilu bakoitza, barazki batzuekin, saldarekin, boilurarekin, oiasko paparrarekin, mikuitarekin bete, gero ostorea gainean jarri eta 18 minutuz 220 gradutan labean erre ondoren zerbitzatu bero-bero. Orduan asmoa da hori, katilu hauetan sartzea salda bat lagungarri batzuekin, diela barazki batzuk, boilurra, paparra eta gaina oso parregarria da, dira 5 gramo paparranak. Bai, 5 gramo izan behar zian. Gero, barazkiak 20 gramo. Boilurra 25 gramo. Neurri batzuk, salda 200 mililitro izan behar ziren. Eta hori zaun, suposatzen dut, beraiek muntatzeko garaian salda bero-bero izango zuten, gero lagungarri hauek pixatuta eta plateretan taldeka, eta ero jungo ziren katiluak betetzen, eta horrela, baina neurria hori izan behar zan. Kalkulatua. Kalkulatu. Gu gaur egingo du gutxi gora era begiz, eta hori. Egia da, labea daukagoela 200 gradutan, hori bai, eta ordu betez, oiasko hegal hauek txigortu ingo ditugu. Ze oiasko hegalak bai, ematen diolako gelatina eta zapore berezi bat, oiasko salda bati, baina txigortzen badugu, oraindik eta, gehi emango du. Olio tanta txiki bat, eta hau, labera jungo da, ordu bete 200 gradutara. Hau da, ondo txigortutan ditugu, eta hau izango da, oioarekin eta ezurdura hauekin, eta barazki batzuekin noski, oinarria gure saldarena. Orduan, trapu bat utziko diazu, badakizu beti sorpresak agertzen dira gure labe hontan, eta bada trapuarekin etorri. Txan, sorpresa ordoa. Ezate nuen iba, banekin izerba jorkituko nuela. Betxo, etorri, eta hemen dauzkago, hau eia... Magia. Aukeran, holan bakarri jateko txigortu egiak. Oiasko egalanik, labean iten baitut, 40 minutukin, 45 nahikoa izaten da. Hau daude, gustatzen zainoan kurruzkari, nehatzako lehorre egatuko zen. Hau, hemen utziko dut iskina batean, eta bien bitartean, olio txorrota bat hemen, eta joango naiz, barazkiak, behar dituna, porru bat, kipula bat, bi azenario, hemen gorritzen, eta ero ezurdura hauek, eta ero urarekin, da, salda martxan jarriko. Oso, no? Eta errezeta hau da, Paul Bocuse haundiarena, erize sopa. Paul Bocusen, Lyonen jaiotako sukaldari bat, gaina zer ikusisa daukala. Erresuma batuko Isabel Bigarrenakin eta Marilyn Monroeken. Egun berdinean jaiotakoak ere zemen, ez dira, egun berdinean, urte berdinean, ez? Urte berdinean, 1900 eta 26an. Eta,
urte horretan jaio, 16 urtekin hasi zen, sukaldaritza lanetan, Liongo jatetxe baten, eta 18 urtekin egin zauen lan Eugen Brasierrekin. Zala, Frantzian egon zen, lehenengo emakume sukaldari olan oso famatu bat izan zana. Beraz, horazten da sukaldari gisa, eta bere lehenengo Michelin izarra irabazten dau 60 batean. 62an, hau da, urrengo urtean, bigarren Michelin izarra irabiltzen dau, eta hirugarrena 1965. Gazte. Gazte, bai, oso gazte. Eta gero, 75an, badau sari bat Frantzian dela, Ohorezko Legioaren izendapena, hori presidentiak emate dotzuna, eta hori bebai irabazi zauen. Beraz, egisa da, ez dakit, sarixek emoten dotzuen, sukaldari ona izatian, izena edo, baina Paul Bocuse, euskala, sari pare batzuk, bai, izan zituen, eta hainbat jatetxe, eta egia da, goi mailako referente bazen, gu hostele izan hasi ginenean, eta bazen gure ereduetako bat, ero bere sukaldaritza, hainbat eta hainbat liburu zeuden, eta liburu hauek, noski, frantzesez, eta gu, hostele izan 3 urte frantzez ikasten ibili ginen, gehiegi holan, nahi dut esan, bikote aurkituko genuen frantzez iztuna, eskinak ondo moldatuko, baina sukalde kontuak eta gutxi gora era, erregozi, labean, horren beste hori kontrolatzen genuen, eta, han ibiltzen ginen itzultzen hauen errezetak, eta, gaur egun egia da, niko, esan dezagun, errezetak zarkituak ero dira, baina bere garaian, erreferente bat izan ziren, eta mundua, Frantziara egon zan behira, eta hortik goi mailako sukaldaritza horretz izan, bertan, azten da hori Nouvelle Cuisinean tendentzia, eta Paul Bocuse kontsidatzen da, kosina berritzaile frantzes honen aitzindarienetako bat. Eta gainera, lehen sarixak ez dut, euskala bizpairu. Baina, 1987an, berak sortzen dau bere sari propioa. Hau da, beste sukaldariei emoteko. Eta hau da, Bocuse d'Or. Hau da, urrezko Bocusa. Hau da, urrezko iturrieta. Edo urrezko bitelia. Urrezko biteli bat honentzako, edo iturrieta bat. Orduan, ez dakit. Egisa da, horrek irabaztiak bai. Zer referente izango gineak egu? Ez, gu ez. Gu ez, bera. Adibide mozuan esaten ez, bere abizenan urrezko sarixa dela. Ez dakit, ez zuk badaukatzu lan... Hemen Michel Gerard, aipatu izan dugu, zuk badaukatzu lan sukaldari frantzes bat erreferente, igual Paul Bocuse da, Baina bere garaian izan zalako, gero egia esan, pixkater, gu hasi ginen gara, gero Adria hasi izan hor, 80. hamarkadan izena hartzen, eta, pera hartzen gendun, euskal sukaldaria nola ez, eta, hainbat, eta denetatik erandu, esan dezagun, eta, hoi ezien gure, imagina. Erreferenteak. Erreferentzia moduan ez dakit, baina niri sukaldari frantzes bat asko gustatzen gatena, da Rachel Q. Eta gainera da, erdi frantzesa, erdi vietnamita. Eta programa bat zaukan holan, erresumo batuko lako kate baten, nik interneten ikusten dauen. Eta zaukan pixu bat, Parisen, 30 metro karratukua, eta bertan telesai bat zaukan bebai, bertan grabatzen zauena, hainbat liburu, Le Cordon Bleu eskolan ikasitxakua, eta izan ez dakit, niretzako oso komunikatzaileona, eta sukaldari moduan asko gustatzen gaten, eta itxen zauen, errezeta frantzesako lan tradizionalak, hau kokabin, ez dakizer, da, olako gauzak, baina... Bere erara moldatuta, ero... Ez, modu errez baten. Orduan egisa da, ez dakit. Niko lan frantzesak ezagutze ditxudanen artean, bera izango zan gustokuenan. Modu errez baten egin da, zan aldo, ez? Hartu eta badaude gaur egun, saldak, egindakoak, hartu horrelako salda bat, badaude salda onak egindakoak saltzen dituzte. Hartu litro bat, gero guka utziko du murrizten. Litro batetik litro erdi, kontzentratu, hau da murriztu ondo, eta hori erabilizazue, hau guzti espaduzu egin nahi. Baina hau da lana daukala, baina erraixa da salda bat itxia. Zailtasunik ez dauzkan. Hemen, zapore eta zuku guztian nahitunez, zutan jarri labean erabilidun erretilua, eta hemengo ura, kendengo du, 4 litro, zehaz mehaz dauzkat hemen,
Gaina errezetan jartzen du 4 litro jarri, eta 4 litro jartzen baitu zerbaitegatik izango da. Kasuin bida. Bai, kasuin bida. Berez, 3 litro terdikin berdin da, ez toa inora. Eta hemen, esan dakoa, hor, gure erretiluaren oinarrian itxazita geratu zaigun guztia, oiasko apurrak hartu, altzatu ingo ditu, ardo txuri batek, pixkatekin ingo nuke nik hau, baina, bueno, errezetan esaten du, urarekin desglasatu, eta urarekin desglasatu. Zazu kasunetan, errezeta zehatz-mehatz jarraitzen. Zehatz-mehatz jarraitzen nabil, aldatzekotan, bueno, egia da, a ber, neurria ziren 25 gramo barrengorri. Eta nik inditut, iru oza, 75 gramo zen azenarioa, ez da, kipula ere, neurri hortan. Nik indudana, gutxi gora, hortan enei zerotu. Baina, bueno, jakin dezazuen, gero... Eitxo, udan, 2008ko udan, Japonen egon nintzenean, probau nauen ramenik onena, izan zen, oiasko salda batena, oinarrixa boiurraken. Berez, iztekit igual antzerako esan, salda hau egia da nik gero probatu dut. Bai? Eta salda bera bakarrik, ez duena probatu da, gure saldetan adituak, baina nik uste dut... Gusteko jakola. Era, seguru gustatu zaiola. Hemen falta zaidana, kipula. Kipula falta zaid barazki hauen artean, hemen dukat bat. Bueno, kipula, nik uste dut, bueno, erdiakin, nahikoa izango dara, eta esan dako, oin ingo dituguna da barazki hauek, lauki aldal einean txikitsuak eta berdinetan moztu, eta gurin pixka batekin salteatu ingo ditugu. Eta, bueno, errezeta honen jatorrixa, gainera, oindala gutxi aipatu dut. Ze bakizu eta zui bebai, bakizu Pol Bokusek irabazizabela Ohorezko Legioaren izendapena. Eta bertan, hori presidentiak emote dutza, sari hau, sukaldari batei. Eta egun horretan, bertan, igual, aste batzu lehen hau edo, Pol Bokusek saldago asmatu zauen, ze bertan eman zan menuan parte izan. Eliseo antzokian, bueno, jauregian, Eliseo jauregian eman zan, eta bizan zan, horretik jarri zioten izen hori. Eliseo izena, baina, badau jendiak deitze hotzala, VGE sopa. Azkenean, Valeri Giscard d'Estaing presidenteak eman sotzalako sadixa, eta, bueno, bere omenez bebai, sopai hola deitzen dago. Bai. Beraz... Gaina hor, sukaldari ezberdinak, eta uste dut, Baskari hori berezi hori eman zutena, sukaldari ezberdinak juntzien. Bai, eta bakoitzak... Bakoitzak gauza bat zerbait prestatu zuen, da... Lehen aipatu dugun Michel Gerarrek, bueno, menuan parte hartu zauen, bere... Bai, ateakin, zer izan. Rodolphe Joly atearekin, preparatu zan bebai, izokin eskalopea, mulingo ensada txikiak, txokolate tarta, eta gero ardo desberdinak bai probatu zituzten edo eman zituzten, baina bat aukeratu zauen bereziki 1926koa, azkenean, bueno, omenaldi Bokuseri omenaldi, bai, bera jaio zen urtekoa, ez? Hori da, hori zenako. Beraz, bueno, menu dotoria, nire guztago izango jaten fertan egotia. Bai, errezeta bakoitza sukaldari, goimaiako sukaldari batek prestatu zuen errezeta bakoitza, eta esan dakoa, hori, gehi ardoak eta ikuste dituzu xato dietan, xatoia bada, eta kaba esan behar, xampainak tartean egonda, bai, etzan egongo gaizki egongo lako baten jutira. Baina gaur bentsa ditzat platera dertxonatuko dugu, beraz, ezin gara kexatu. Bai, hori da. Eta zu bai etxian, enzaike beraz, danok pozik. Eta Pol Bokusek, 2005an atalezaren olako liburu bat, eta biografia moduan, liburu biografiko bat, eta esaten dau, nondik datorren, errezta bitxeko ideia, eta da, bi errezta desberdinetatik. Alde batetik, ardetxeko nekazarixek daukien errezeta holan tradizional batetik, itxen dela oiasko sopa bat boiurrakin, eta gero bestetik, bere lagun sukaldari Pol Herbelinekin batera, Alsazian, dazatu zauen olako oiasko sopa bat ostoreakin. Orduan, bixak ustartu nahi izan zituen, eta errezta hau asmatu inzauen. Da, bi errezeta edo bere bizitzako bi momentu horrek elkartuta. Ez da ginik zuke, bakotzuelan errezta bat hori berdina injozuna, ez? Naztu gauza ezberdina batekoa? Gauza ezberdina naztu, da zuk zure errezeta propioa garatu? Bueno, a ber, nik gure izebak egiten zituen patata frigituak asko gustatzen zitzaizkian, eta amonak indako arrautza frigitu ere. Eta esan nuen, ostra, hori plater batean mundiala omara. Eta gero kontuatu nintzen jende pila bat egiten duela.
baina benetan oso ona dago, hartzen duzu patata, gorringoan bustitzen duzu, eta... Ogixata? Ogixa bai? Baita, noski, ogia nahi ez, eta... Ez dakit, baina, zuk ezagutzen zenuen errezeta hori? Nik txistorrakin bai, baina txistorra bariko lan arautzat patata frikitxoak bakarrik ez. Baina, bueno. Torsalia, gure Patricia Vitali, Eixa, hona eta, ontxe, horrek barazgixak, sabiz mosten, martiñonera da, ez da? Bai, martiñonera azkenean izango zen, txikitan eta antzeko tamainan jun behar dira danak. Hor dago, mirepo, Janez batzen, aztu izaizkitorre gauza behar. Mire poa izango zen pixkate berdin da, berdinak espadira danak ero, baina hemen saiatu bergara, berdinak izaten. Zegero, hemen itxura eta oso lehen esan duan, ez? Honen beste gramo honena eta hori, eta ero paparra ere egosiko dugula saldatan tamaina berdinean, bai. Gaur egun, norbaitek erabiltzen duen, Martiñon erara, barazkian mostea ero, ez dakit jendeak ezautzen duen ere ez. Nik Martiñon ez dago ezagutzen hauen mireprosa, ezagutzen hauen Brunoaz erara, Juliana, eta holan, baina Martiñona ez dago ezagutzen eta irakurtzen ibilinez eta jatorrixa berez dator erresta batetik. Orduan lehen itzen zen, oinarrixan, arrainan eta aragixan, oinarrixan, gixatu bat saltza bat edo, Martiñon deitzen zala. Eta holan mosten omen ziren barazkixak. Eta gaur egun, hortik datorrela, zuk barazkixak holan mosten baitxuzu, karatu txikitxotan eta berdinetan, naiz eta erresta horretalako ez erabili, baina mosketan izena saltza horretatik edo geratu dela. Orduan, ze izan zan lehen hau, mosketa, saltza... Hasi gara, gauza, Patri, saltza. Oioa ero arrautza, kejatu itzen ziren, hor, ja, estintoreakin ikusi itxut berriro gaur ere. Hazea, fizik hartu dituten, gure lantaldeko ekorri hartze. Oliba olio txorrota bat eta gurina. Oliba olioa berak ez zuen erabiliko. Nik sentitzen dut. Orduan ez da izabizeat mehatz jarraitzen. Beti mondaketa txikiakin bat dira, Patri. Nik apioa enuk erabiliko ez da, nahitan. Apioa... Ez? Ez zait. A ver, jaten dut. Baina ez da izo, gure txian apio gabe bizi galgara. Apioa gainera gauza bat, egisa da oso iraunkorra dana, oso iraunkorra dela, eta egisa erosten duzunean ez dala gauza bat, ez dakit, aguakate bat bezala, 3 egunetara ja kaskar dauela, apioak, irauten dau, denbora oskailuen. Oskailuetan, Patri, zer dago oskailu guztietan? Apioa, gero kaparrondoak, limoiarodi? Limoiarodi, kaparrondoak hori ez dira erabili duzula tartar bat eiteko eta gehiago ez duzula erabili. Oie dira bi gauzako lan beti daudenak eta horre egongo dienak asteak eta ez dira iraungitzen eta ez dira... Zeri sobratzen dienak eta gisa da, ez gainera apioan sorta, da gauza lodixa, haundixa, surton pila batekin, eta ez dala granelian saltzen, hau da, zuk ezin zara joan ez dakit. Adar bat, eskatzera. Nahi dut, adar bat bakarrik. Ez eskenik apioa justu nahi du bakarrik, hori bi adartxo boloñosa bat eiteko, ez dana eraman biozu. Orduan, apioa erosten duzu bakoitzean, hori, boloñosia, gero nahi, ez dakit, aragi bolen saltzai, sopai, da... Nire osabak, tomate saltzai botaten zion baita. Bai? Bueno, italiarrek botatzen tomate saltzai, da? Bai, horregatik, aukera ezberdinak, eta gaur beste bat eman dizuegu, etxian horre apioa darba bueltaka daukazu honentzako. Gordinik, entzalada, nolan Waldorf entzalada pimaino gixetan indo duen txorienen, humusakin batzuk ataratzen dagoela nazenario gordina, eta apioa bebai. Ni probatu nuen lengunean ogiarekin. Zoragarri geratzen da. Aukera. Bai, ez da. Patata frikitxuekin, Oio, humusa patatakin? Patata frikitxuekin. Esto a ver, Patri, serio sois de dinero broma. Ez, serixo. Vale, bicho, pronto. Zuk etxean izeke patata frikitxuak atzo zuk entrekotakin inzinunak, edo bestela nik hori, bakitzuzun, holako pikote guan da etxien, nire kuadriakoak pertsona honak, neska kuadria, pertsona honak, onenak. Hau, sukaldari honak, ez da guape. Orduan, itxen dagoena da asko, holan, supermerkatuen eta gauzak erosi, eta han jarri, mai gainien. Prestatutakoak hauek lan, irikita ja. Orduan, humusa, eta gero egoten di horre patata frikitxoa poltsakoak. Eta bixak, holan, nahazten dituzunean. Txip erakoa dienek, horre zaplak? Azkenean, dauki punto gazixak, uruskaria goxua. Nien polbokuz izango, baina bien arteko ustartzea, be? Bueno, hauek nola da, erabiltzen dira.
Hau, mexikarra direnak horrek... Bai, natxoak. Natxoak gero horrek ere hiltzen dugu mazak, Bai. Hori bada. Kontzeptu berdina. Bale. Ze gauzak. Bai, supermerkatuko gurmetak. Bai. Egizu. Egia da gaur egun, zuk esan duzuna, ez? Egin daiteke horrelako askari bat, ero afari bat, pikoteokoa, ezer, zikindu gabe etxean. Egia zan, nahi izan ezkero. Eta kalitatezko gauzak eta badauzela, bai. Patata frikitxuak ez die berdinak poltza batzuk, beste poltza batzukin alderatuta. Humusakin berdina, beraz, bada aukeria. Gaz pixka bat honi. Martiño, no? Bai. Eta orain, 2 ordu behar ditu horrek hor egosten, ondo iragaziko dugu, gero, nahi eta nahi ez, lehenengo nik komendatzen dut, iragazki normaletik pasatzea, eta gero, holako, hortarako saltzen dituzten trapuak ero iragazkia, bestela hartu eta trapu fin batetik. Eta honekin, fin geratzen da. Oraindik eta garbiago nahiko genuke, holako konsome bat esaten dana, izango zan, ure irakiten, arrautza zuringo bat, irabiatu, eta salda hortara bota. Arrautza, gero, saldan bertan nastu ondo, zuringoa nastu danean ondo, eta arrautza zuringo hori beroarekin kozinatzen azten danean, zeiten ditu hor geratzen diren partikula txikiak itxatzi, eta hor zuringoan, zuringo inda geratuko zan, zuringo horrek bildu, harrapatu ite ditu, gero zuringo hori kendu iten duzu, eta orduan da salda garbiena hori izaten da, ez? Ardauakin itxen zan bezala? Hori da, hori saldarako erabiltzen da, hori da, geratzeko, inungo, nik esate dizuet, hemendik iragazita, bikain geratzen da. Gero kontua da hori, ateatzen zaigun guztia murriztuko dugula erdira, eta hori izango da, gero gure katilloetan doana, eta hori noxe, behar dugu, honi beste 3-4 minutu, holan, salteatu bizi batean, itxoin hau inda dagoenean, eta iragazita daukagunean, etorriko gara, zuegana. Eta hori, oiaskoakin da, holan ideia bebai, karratu txikitxotan eta mostia? Hau, paparra, behitu bindu salde iragazi, gaina bitu, oiasko izan dugu hemen bertan, oiasko paparra. Aprobetxa inbida. Irakiten, eta hau, txak, barrura joango da, eta badauko, betegarriteko salda, hori hemen pixkalte lurruntzen eukin dugu, hor murrizten, utziko pixkat gehiago murrizten, eta daukagu, katillo bako izan joango da. Koiarakada bat gutxi gora, 25 gramo hemen gure barazkiena, boilurra 20 gramo birrinduta, foa laukitxotan, eta oiasko paparra ostutzen danean, hau, gerotxo. Orduan, horrek oinarri eta gero. Salda? Eski usaintzen dago, hemen. Eta, bentan, hau dago, oso potente, Telebistan koloria ikusten da, eta egisa da, bauka, koloria, eta holan gorputza ikusten dala, baina eski usaia. Bai, benetan, salda xume bat, baina, egia da, eguraldi, Xumea, hor boiurra okite tartian, da... Ointxo, botako, esan dagoa, barazki batzuk, hemen, katillo bakoitzean, koiarakada gutxi gora era, gure barazkiak, gero, boilurra, beldur gabe, berez, xerrata moztuta joan barko luke. Dago horretako mandolina berezioa boilurran dako, eta ez daukagu hemen. Orduan, nekingo duana da, birrin aioarekin, honekin birrinduko diot. Eta ez da dozein boilur, Tuber megalosporum. Hau da, boilur ona. Saltzen dute supermerkatu batzuetan pototxo bat olan txikia 3 eurotakoa. Hori ez. Ez. Prezio gati bakarri, ez. Eta ez dakit baina naparra da? Naparra da? Ez da naparra. Ez da naparra, baina, Nafarroan eskuragarri bai dau, Lokiz mendilerruan, eta bertan, oso preziatua esan, eta bakizu nola asmatu zabien edo nola deskubritu zabien, boiurra zauela euren lurretan da hori oso preziatu zala? Nola? Hasi zitzu jozterako, katalan pila bat ikusten bapatean, da, txakurrakin etorten die, mendira joaten die, etorten diolako, harri beltz batzukin, pustarri geolan haundi batzukin, urtetik urtera geixau etorten die, gure ez dakit, landetxeak eta lokatzea ituzte asteburua pasatzeko, serio? Segati da, bai. Eta, bertan, holan deskubritu zabien, euren lurretan, boiurra zauela. Eta gaur egun bauki hor, boiurran museoa, eta badauzelako ibilbideak, eta baina bai, holan deskubritu zaben,
Hor, Lizarra inguruan dani badakit, hor, gero daukat baita nunda, antzin herrian, guk hor lasterketa bat egin duen, mendiko bizikletakin, jetxienana, eta hor ere badaude, boiurrak badakit ibiltzen. Antzin ez da zure bikotean aitxak daukan etxialekua? Zin. Hori da zin. Antzin dago, Lizarratik, 10 bat Lizarra eta kanpezu bitartean, Lizarratik gertu hau, baina hor ere boiurra jasotzen da. Garai baten joaten ziren, txarrixekin eta basurdiekin honek harrapatzera, baina... Ze horre janik zuten, ez bizinen adioten. Konturatu orduko, animalixek horrek topatzen zabiezen eta janitzen zabien. Orduan, horrezkero txakurrakin joaten dira, txakurrak aurkitu bai, baina... Baina baita ere, janiten dituzte txakurra batzu, nik laguma daukat ibiltzen dela, eta adi egon bezala txakurrai ere gustatzen zaio. Bueno, hoi, mikuita, ez da gordina, legunean Patrik erabili zuen, ez da, hau da, erdi egozia dana, esaten dana, mikui, ez da patea, hau da, ate gibela. Hau ere... Zeran ez da egongo gona, platera? Bueno, horre, Patri, hogi pusketa batekin ere, ze hona da hone, Baraskisa gurinetan, boiurra, salda hemen egondana ordutan. Oiasko paparra egozita, beste testura bat azkenen. Eta ostorea gainean, labea daukat 220 gradutan. Ostorea astutan daukat. Bai. Asmoa hemen da berez, ostorea gero kras apurtu, bera joaten da, eta ogia izango esan moduan saldarekin batera nazita hori jatea. Hau ni imaginatzen dut, egun hartan, zerbitzari bakoitza asaltzen, jaten zen bakoitzai nola zen prozedura hau jateko. Azalmen barriozu, hau, katilua jarriko zioten. Hor, itxita zegoena, eta zer dago ben barruan, gaina, abisatuko zioten. Kontuz katilua sekutu oso beroa dago. Ze katilua bera labean sartu behar da. Claro. Orduan, hor jongo ziren banan asaltzen bakoitzari, eta oin izan dakoa, Oiasko paparra askorik ez darama, Hiru pusketa jarriko izkio bakoitzai, eta hau ere, lehen bezala, laukitxotan, dana izan da holan, tamaina berdinean aldala, ahora sartzeko. Hau, postuko dugu. Ze ona. Eta? Hora, bakoitzak, pentsauko dau. Taberna baten irakutzeko zu salda badago edo, gauza faltzeko ze holan, sopatxo bat, saldatxo bat, hau bat abatzen botzu, kategoriakoa. Hau bat abatzen botzu, hau da, olatua egiteko modukoa. Bueno, hau esan da, egiten dana oin, saldarekin, lehen gatz puntua eta behiratu dio dela. Salda, honek dauke da... Onda? Berda marrekoa da? Ez, 125 esaten honik, 125. Lehen honek begiz baneki, baina hoin ja... 125, gutxi gara, 200? Hori nun jartzen dagoa. 0,125. Bai, honetan, profesionalak direnak jarriten dizute. Hori, nire txekuan ez da jarten? Ez, ez da lako profesional. Baina, jatetxetan daukatenak, hor dauzkazue, 500, litro bat, litro erdi, 125, eta 2 litrokoak eta ez dauz, handienak litrokoak izaten dira normalean. Bueno, hau horrela, eta gero, orain, ostorea, daukadala hor, nahi da ekarri dut, horrelako, pastak mosteko molde bat hartu dut, tamaina hortakoa gutxi gora bera, eta hau ingo du, irikiko du hau. Eta hori, arrautzakin margotzen da, edo? Arrautzakin margotu, horrela, tuko ditugu. Eta bakoitza, hau, arrautza pixkatekin, itxatzin behar da, ur pixkatekin baita, balio digu. Holan hartu, iskinetan, eta hau, hemen itxatzita doa. Hartu, holan, zapaldingo dugu, eta gero, arrautzarekin busti, eta 18 minutu labera doa, arrautzarekin margotu ondoren, labera 18 minutu 220 gradutara. Bien bitartean, Patri, zuk saltza erraz bat erozen eukala, ez? Nik saltza bat engot, hori bagaina birrintzekoa eta jatekoa, eta nahi baduzu gainera hori, aperititutxo bat, eta gero, hau, plater nagusi bezala jango dugu gaut. Bagoazen hauek aurrena prestatzen, gero Patriren osagaiak ekarriko ditu hemen, eta, Patriren erazeta ikusi, eta ero azkenean bia batera dastatuko ditu. Oso, no? Ostoria labian dauen bitartean, aprobetxauko, nire aperitibo txikitxua iteko. Bagna kauda, izena holan originala. Izena berezia da, benetan. Bai, ez da. Eta gitza da,
simple-simplea da, ez daukala holan gauza ondiri, baina potentia bada, berakatza ikuste duzu, ugari, antxoa bai, baina egisa da esnegaiak lehundu ingo dauela dara. Berez, errezeta Holanda. Berakatzak, eskuka bat intxaurra, antxoak eta esnegaian birrindu ingo itxugu, eta horiekin zerritzatu. Laburpena. Ez daukala misteria ondirik, azkenean da, lehen esagutzuten moduan, humus bat bezala, osagaiak birrindu. Osagaiak birrindu eta listo. Eta listo, edo irabaiaki bat itxen dozunean. Beraz, bai, bada, aperitibo bat, Italian zerbitzatzen dana, baraskisekin, ogixakin, nik bai, behitu, patata batzuk lan justo honekan negozitza, honek txikitsuak eta, honekin, sin bas. Holan, pikoteorako, gaur, ostiral bizitarietan gauz. Eta batzutan egisa da, familia etortzen dela, baskaltzera, baina beste batzutan be... Pikote, afari merienda bat esaten dana, gaur bino, afari meriendarako ina duzu, Hori da. Eta gero, barkatu, zigor, honek, einzeikena da, karo, 5 berakatzatal die, berez, 5 berakatzatal eta 5 antxoa. 6 botal dizkiozu. Edo 3, edo 4, horrekin bebai, una putxo bat, jolasten joen. Bai, eta hor, askotan esaten du, baratxuria o berakatza, irakin aldi bat uretan ematen badiogu, esnetan konfita euki pixkat, ero oliotan, olio bat erabiltzen dut, nik askotan olioa erabiltzen dut, kozinatzeko plantxan gauzak iteko hori free-free handokat, free-free. Hor egiten duana, baratxuria tal batzuk, olio litro bat hartzen dut, eta hor konfitatzen poliki izten ditut, eta gero baratxuri horiek erabili aldituzue, olioak hartu du zaporea, eta hori sartzen dut free-freean, eta hori erabiltzen dut plantxan egiteko xerrak, arraia erodana. Eta gero, baratxuri atal horiekin, inaldozua, ali bat asko suabeagoa. Zeinek badaukan baratxuriaren zaporea, baina ez dauka inundik inora ere, indarra hori gordinak izango dukena, ez? Orduan hemen horrekin jolastu zazue zuen, baratxuri zapore zuen guztuen arabera. Kontua dago, errezeta hau esaten da hori, Piamontetik datorrela, baina berez frantziarra omen dala. Bai, eta, ardoarekin da zerekusia daukala horre. Egiten zanean ardo, guztaren bilketa, ero hor bukaeran, oikoa zan gero biltzea jendea, etxetik jendeak barazkiek eta eraman, da ero saltza honekin lagunduta, hoiek hartzea, ero jatea horrekin, zerekusia bat zeukatela, ez? Bai, hoixe. Kontua da, nik, izenakin behintzat, izena entzun da enuke Italiarekin lotuko, ezertarako ere, ez? Eta hor daude, karri zuz zerrenda, Patri. Osagai batzuk entzun da gero, identifikatzen du munduko eskualden batekin, zer geratu da, potente geratu da? Geratu da, ona geratu da, Ez dago gaulan... Hartu da, apurtxo bat. Hoixakin behartzen bozu. Ez daukalan baratxuri. Ez daukasko, ez da. Antxoan indarra bai, pixkat, baina ez da holan gehiago. Lehundu itxen dau, hau da, ez negainak. Bueno, Patri, a ver. Nik bitartian egotena da, sartagin bat jarri, eta igual honek erritxo zabadu da putxo bat. Saltatu, pixkat. Bale, bikai. Japoni esaten baizu. Ze jaki, zeitun burura, lehenengo zein etortzen zaizu. Sushia, ez? Sushia, arroza, ramena. Sojarekin, zerbait, holan... Aragietan? Aragietan? Wagyu aragia. Wagyu aragia. Litxarkeri arraroak honek eta eskatena beraiera. Matxatea. Hori da. Italia esan da. Caprese gazta, tomatea, pizza, pasta ezberdinak, Mexiko. Mexikoken, holan piperrak desberdinak, pikanteak, hartuak, tortillak, takoak, aguakatea, guakamolea. Frantzia. Gurina, gurina gehiago, gazta denak, munduko guztiak. Bai, gozogintzarekin ere nik Frantzia identifikatzen dut, goi mailako gozogintzarekin. Ardoauekin. Argentina. Aragia, ardaua eta matea. Bai, osoikoa. Eta, hau ere, Argentinarekin lotu aldugu, zebadakizu Argentinan Italiako migrazio pila bat egon zela, eta errezeta hau Argentinara iritsi zen. Orduan, horrekin lotura daukagu. Eta, Euskal Herria hori da, jendean munduan badaude, egia da, toki batzu, lotzen ditugula errezeta batzuekin, eta jendeak Euskal Herria munduan zehar entzuten duenean, zeituan burura paia etortzen zaio. Ez paia.
Hori, zenbat aldiz entzun dugu, Alberto Arizkorretak eta ni bidaiatzen dugunean hortik, eta zuen ungo zat, Euskal Herrikoak, paella. Me kaso sotz. Eta nik hori bebai entzun pila bat lan itxen, bakitzu nik turistentzako turrak eta itxen itxula, eta holan, galdetuta, eta hemen holan paella on bat jateko lekuak danik. Hemen ez. Bai, gomendatu bat duzut, bate hon bat Valentziako jatetxe bat dauela, eta arroz hon bat jan deikera, baina ez hemen arroza jaten dalako. Ez. Da esateko arroz hona jan alditugu hemen, baina ez gara gu, aditua paelletan ez gara. Da esateko Valentzian. Hemen pintxo hon batzuk jateko aukeria, igual egongo da jatetxe euskaldunen bat, da jateko aukeria aukiko zu, baina berezkuakan, ez. Zuri ez da doia? Bueno, historia pixka dandutxa moztu banion, hobeto, baina txapetxoarekin baina koiariak inina da... Bai. Ten joaku, banik salteatu ditut, holan, kuruskaroi egoteko patata batzuk, eta gero, honekin jateko, bestela, azenario apurtxo bat, gordinik, ogisa, esan dakua. Edo zerekin, be? Bikain. Hori hotza, saltza hotza, eta bustial dugu nahi duen, ez? Hori aurrena probatuko dut, eta ero sopa, holan pixkat ostutzen da, ze... Berotxo? Bai, ez, Epeltxo? Bero, ez, epel. Epel baino gehiago, oso bero. Nik hemen aurkeztuko zuet. Hau da, bagna kauda. Patata edo ogia. Nik ogia patata igual bero dagoelako. Hori izan behar nizun. Ogia. Probatu, teatzen marrakin da. Fina dago, Gatzakin, horri gatza aputxo bat botatzatu nahi ez, xabia zerbizatuta naukan, eta pentsaot gatza ez botatzea, antxoa saukarako. Aputxo bat, Ona. Oso goxua. Oso goxua. Patata... Ezin dut, Alberto, erretzen nahi nez eskua. Oso beroa dago patata. Nik uste duna gomentatuko nuela, baina ez. Berez, ogixak ino Bai. Eta zapore aldetik, Fina. Pikatzen du gero bukaeran pixkat, Bai. Baratxuria daukala. Igertzen da. Erakusten digu. Eta honek, oin bertan lehengo usaia etorri zaidana sudur zuluetara. Fua. Bai. Bai. Jarri zaitxo. Aurkeztu ingo dut aurrena, erre baino lehen. Hemen daukazu, gure Eliseo sopa. Eta hojateko bai behar duguna da. Bikoia da, mesez? Eta berez, hemen egiten dana da, bori, kras jo eta bera bota. Aldamenetatik, Kontuz, Argazkia honena tipikoa da, hori. Iskinetan ostorea itxatzita pixka bat, eta gero erdia ikusteko barruan, holan boilurra eta ikusta daila, atalak. A ber. Zeona. Bero, ez? Bero bebai. Nik patati ez probau, baina... Ni nahi salda-salea, Baina... Ez zara? Ni salda-salea. Eskatzen dut eta oso ondo sartzen zait, baina ena izolan toki ez zait, jongo nahizen da, salda bat atara jazu. Nik olako izaten bada, bai. Sultan hasi, hola, presionekin ezin da. Kusten duzu jefia nola don? Etxean gauzta. Natural. Ostra, Joakin, launok. Oso ona. Hau, egia esan lana, bere lana bat zeukan honek, benetan zoragarri emaitza ikusgarria da. Gaur espaduzu prestatzen aste bukara hor daukezu barretik. Hori da. Aprotxatu, daintzazue, eta astelenean. Bueltan gara, astelen, gozoak. Etorri gurekin. Agur.